Bihotzeko anaiarrebok, seme galduaren, edo hobeto esan da, aita errukitzuaren parabola entzun dugu gaurko evangelioan. Parabola hau guztiz ezaguna dugu. Zenbat aldiz entzun ezite dugu, txiki-txikitatik, hasita dotrinean, zein erlijio klasetan, zein domeketan, askotan, eukaristian, kristau batzarretan, iaia buruz dakigu parabola hau. Parabolaren ardatz nagusia aita errukitzua da. Bere bihotz onari esker, galduta ebilen semea berreskuratzen dau. Bere parkamenari esker, etzipenak jota egoan, etxeko giroa aparteko festa bihurtzen da. Bere errukiari esker, maitasunezko lokarria indar berritzen da, bera eta bere semearen artean. Horrelakoxea da baita ere, gure jangoiko aguaz. Hori da bere portaera eta jokabidea. Bera, parabolaren aitalez, beti dago gure zain. Adi, gu noiz bide onera bueltatuko. Bere errukia gure pekatuak baino indartsuagoa da. Eta horrek aparteko konfidantza sortzen dauzku gure barruan berarekin daukagun harremanean. Bihotz osoa benetan konbertsio bidean jartzen dugunean, gure izate osoa barriztau egiten dau aita jangoikoaren graziak eta errukiak. Haren maitasunak izaki eta sorkari barri egin gaitu. Ez deda hau postuteko arazo sakon bat. Seme galduak bere barruan gauzatu egin eban aitaren maitasun oparoa. Seme zuzenak, ostera, amorrua eta inbidia biak batera sentidu ebasan bere anaia bueltatzerakoan. Festak ez eban postu eta bere kautan inoan, baina txarto egindakoa saritu beharrete da. Seme okerraren bueltatzea festarako motiboa ete da. Jantzi dotorea, erastuna, oinetakoak, horrek danak egindako txarkeri guztien sari ete dira. Ez eban ulertu bere aitaren posa zenbatrenakoa zan. Ez eban ulertu aitaren errukia mugagabekoa zanik. Zoritxarrez, hainbat urteetako portaera ona eukiarren, seme zuzenarek ez eban ezagutu bere barruan aitak eutzan maitasuna. Eta behar bada, seme zintzoak ez eban hori egin, bere burua inoiz pekataritzat eukie bazalako. Behar bada, ez ebalako inoiz parkamenaren behar izana sentidu seme zuzenak. Eta geuri ere batzuetan olakoa gertatzen jaku, seme horren antzekoa gara. Gatz egiten jaku jainko errukitzuaren grazia igerri eta aurkitzea. Baina benetan gure bizimodua hain eredugarria ete da. Parkamenaren behar izanik ez ete daukagu. Gogoratu baita be beste pasarte baten Jesusek berak esana. Posa handiagoa izango da zeruetan, konbertitzen dan pekatari bategaitik, konbertsio beharrik ez dauken 89 pertsonagaitik baino. Postu gaitesan, laster dator
Paskoaldia. Basamortua udabarriz eta lorez jantziko da. Guretzako benetan aldi ongarria izango da. Parabolan bezala gu ere jantzi dotorez jantziko gaitu Jesusen garaipenak, Jesusen biztuerak. Pekatuaren samapean bizigarreanok izateko modu barri bat estrenatuko dugu Paskoaldian. Baina Paskoa etorri bitartean eutz deiogun garizumari, ekin deiogun bideari, gogotzu. Aitaren gara bihurtzeko asmo biziaz, utzi daigun gure lehena, gure makaltasuna eta gure pekatua, eta martxan jarri paskorantzako esperantzaz. Etorkizunari begira, argitasunari begira, Paskoari begira. Bide honetan, garizumako azken txanpa honetan, Jesus dugu ibilkide eta norabide jarraitagiogun. Konbertsioan zintzo, fedean erne eta itxaropenean sendo. Alan izan dedila.